Gaur hiru pelikula ditugu sail ofizialean komentatzeko. Lehenengoa da Marian Maciasen Runner, estatuatuetako opera prima bat, Frantziako eta Alemaniako koprodukzioekin, zet. Bigarrena da Diego Lermanen El Suplente, Argentinako drama sozial bat, eta hirugarrena Jaime Rosalesen Girasoles Silvestres. Jaime Rosales neko ezagunaia zinemaldian eta inguruan, eta bere itzulera Petraren ondoren. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. Runner lehenengo pelikula bada, eta nahiko erreza seinalatzea edo horien justu, eta holako oso kontzeptu zehatz baten gainean egin da. Dira, kompozizio oso bereziak, oso iluna da, isilune luzeak daude, elkarrizketak gutxi daude, eta daude noie gaina oso modu berezian. Plano ia guztiak finkoa dira, eta mugimendua sartzen duenean beti da zerbait provokatzeko, eta azkenean hori gailentzen zaio historiari. Historia oso simplea da, neska bati aita hiltzen zaio, eta bidaia bat egin behar du aita ehortzeko, eta bidaia hortan ezagutuko du mutil bat. Eta, bueno, lortuko du aitare, ba, nola baita askatzea, aitaren mende egotetik edo. Eta, ne ustez interesgarriena da, nola harremantzen dituen irudia eta pertsonaiak. Eta, adibidez, elkarrizketa batzuk, nola filmatzen dituen alde hortatik. Diego Lermanen El Suplenteren abia puntua, esan ezkero dala, erdiko klaseko irakasle bat, literatura irakasle bat, juten dana hiri bateko auzo baten kokatuta dagoen eskola batera, ikasketekin ez oso motibatuta dauden ikasle batzun aurrera, eta pixkanaka beraien konfiantza irabazten dula, ba, segurazki bat baino gehiago hori ezagun xamarrengo zaio. Historia, honen berezitasuna da irakasle hori, da hola, ez oso egoera hon baten, dibortziatu berri, bere karrera literarioa ematen du geratu xamartuta hola, alabak ez dio kasu askorik egiten, eta bueno, alako batean eskolan gertatuko da zerbait, eta bere burua salbatzeko modu bakarra izango da nolabait besteak salbatzea edo beste salbatzen laguntza. Eta kasu honetan ere interesgarria da Lermanek irudiekin nola lan egin duen, bai konposizio bereziak erabiltulako, batez ere protagonistaren lehen planoekin eta nola jokatzen duen personaiarekin eta kristaletan eta leiotan sortzen dian islada horiekin. Horrek ematen dio nire ustez berezitasunik handiena edo, lan egin du argazki zuzendari batekin, Refugiado pelikulan ere arekin egin zuen, eta hura ere zinemaldian egon zen. Eta bueno, biek daukaten ustez alderdi bizual interesgarriago bat, narratiboa baino. Que la literatura no sirve para nada. Rosalesen zineman ohikoak dira pelikula eliptikoak, urte batzutako kontakizunak zehaztu gabeko denbora tartea handiekin kontatzen duenaren artean. Eta Girasoles Silvestres zegoelakoa da. Kontatzen du neska baten bizitzaren parte bat, hiru gizonekin izandako harremanetan zentratuta. Eta Rosalesen zuzendaritzak dauka alde interesgarri bat, pertsonaien eta kameraren artean ezartzen duen harreman hortan. Momentu batean, hiru gizonak filmatzen ditu aurrez aurre, kamerari zuzenean begira daudela, eta horrek nolabait badauka bere oihartzuna edo pelikulako azken planoarekin, protagonistak selfie bat ateratzen duenean, benetan pelikulako planorik ederrenetako bat, nire ustez. Eta horrek lotura dauka baita ere, protagonistak bere telefonoko argazkiekin daukan harremanean, adibidez. Gainontzean, hiru gizonezkoen pertsonaiak, ematen du zenbat eta ikasketa gehiago, zenbat eta diru gehiago, eta zenbat eta muskulo eta tatuaje gutxiago, orduan eta pertsona hobeak direla. Pertsonaien planteamendu alde hortatik, ez da oso interesgarria edo. Rosalesek ikusleari sufriarazten dio, beste pelikula batzuetan bezala, eta personaiari ere bai. Eta alde hortatik uste eta aipatzeko da Ana Castillok egiten duen lana, ni behintzat
orain arte ikusi dituten pelikuletan, ba, aipagarrenetako bat, dalako.